Amaitu da ospakizuna, dena jasotzen ari zara. 60 urte dauzkat ta nahi nuen agertzea, sukalde bete janari, ta denak pozez lertzea. Eta lortu dedanean, gose hori baretzea, joan dira eta gaude, ni eta Malaletxea, festa nerea zelako, eta nerea etxea, maia jasoz bukatzen dut, nere urte betetzea. Maia jasoz bukatzen dut, nere urte betetzea. Harrera egitea baita ni ikasian nagona, ta aldela egiten dut, harrera txukun ta ona. Globoz betea utzi dut, nere sukaldeko horma, eta pastelari eskuz eman bihotzaren forma, bilobak irentsi eta gerturatu arren ona, amak behartuta justu eskerrik asko amona. Amak behartuta justu, eskerrik asko amona. Seme alabak joan dira eta atzetik bilobak, bailetarekin badauzkat, maia garbitzen aprobak, baino bidea alferrik ez du egiten denborak, ta sarri iristen dira aldaketa baten frogak, senarra erratzarekin dator omen dio modak, eta orain bai badaukat ospatzeko motibo bat, eta orain bai badaukat ospatzeko motibo bat.